Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaok ostegunean hilak bat Aminatu Haidar, Sahararen eta giza eskubideen aldeko ekintzaile ezaguna hartu zuen Foru Jauregian. Lehendakaritzako diputatu Juan Maria Aburto eta gizarte ekintzako diputatu Pilar Ardantza ere egon ziren ekitaldi horretan, non aintzatetsi nahi izan zen Haidarrek herri sahararraren eskubideen alde egindako borroka, bai eta Marokoko botere publikoen jasarpena eta errepresioa jasan arren, herritarren parte hartzearen eta aldarrikapen politikoaren arloan emakumeentzat erreferente izatea ere. Horregatik guztiagatik, martxoaren 8an esleitu zitzaion berdintasuna saria eman zion Bizkaiko aldun nagusiak. Jose Luis Bilbaok herri sahararrarekiko elkartasuna berretsi zuen eta garapenerako lankidetzako programen bidez haien kausari laguntzeko konpromisoa hartu zuen. Aminatu Haidarrek Bizkaiko aldun nagusiak emandako babesa eskertu zuen eta esan zuen beti izan dutela gogoan Bizkaiaren eta Euskadiren babesa.